Kaixo egunon ongi etorriak Donostiako Antigo auzoan gaituzue. Azkeneko zemetxe izan ginen abuztuaren 31an, orduan Antigoko pelota txapelketaren aitzakiarekin torneo guztia eman genuen, finala eman genuen abuztuaren 31an, baina gaur benetan egun berezia daukagu. Pelotarentzat eta gizartearentzat. Valentziako herriak sekulako txikizio jasan zuen urriaren 29an, ditxosezko danarekin izan ziren uholdeak eta hor galdu zen dena, bizitzak inasi, etxe bizitzak, kotxeak, lantegiak, dena, eta Antigoko auzoak, Antigoko pelotazaleok elkarteak, bere atxikimendua, bere elkartasuna, bere babesa azaldu nahi die Valentziako herriari. Hoi dira eta gaur elkartasuneko jaialdi bat antolatu da. Onuntzara etortzen den jendeak ordaintzen duena, Valentziara joango da. Eta batzuk, etorri gabe ere, badakit, sosak, dirua, eman dutela Valentziako herriari laguntzeko. Jaialdia 4 partidurekin osatua dago. Batetik, hemen Antigo auzoko Izurun elkarteko, Izurun klubeko beto esan, mutiko neskatuak arituko dira, Benjamin eta Alebin mailan, eta nahiz eta guk konexioa egin izango dugun, 2 partidu egitareko, umeen lasaitasunerako eta familikoen eta beren ingurukoen lasaitasunerako, irudiek ikusiko dituzue, baina ez dugu komentariorek egingo. Ez dugu esan nahi, ez diogu umei presioa sortu nahi, galdu egin du ez du ondo jokatu ez umeek gozatu dezatela, umeek disfrutatu dezatela, eta komentarioak ja nagusiago egiten direnean jasoko dituzte. Benjamin mailan, Garazzi Azkarat eta Iñaki Egerbe izango dira, Joar Agirre eta Ibai Anaiaren kontra. Partidua 22. Alebin mailakoak izango dira gero, Unai Basurko eta Maiur Larrañaga, Ibon Landa eta Beñat Azkarataren kontra. Emakumezkoen partidua benetan bikaina azaltzen da. Miren Arraiza, hementxe etxekoa, Naroa Agirrerekin batera joango da, eta kontrarioak Laia Salsamendi, gogoz gaude, Laia ikusteko hemen Donostian, lesio luze batetik atera berria zen uderan, eta gaur hemen ikusiko dugu, eta Irati Zabalarekin batera. Eta nagusien mailakoa, Tizineoton mailan, gaur egun jarri liteken partidurik bikainenetako bat. Batetik nahi izan dugu, Antigoko torneoa irabazi zutenak, Fernandez eta Azpiroz, hemen izatea, eta bere kontrarioak, oraintxe gutxi, egiako torneoa irabazi zuten Jon Alberdi eta Lozaren kontra. Egia esan, iaia Antigoko finalaren antza handia dauka. Ze orduan, Fernandezek eta Azpirozek Jon Alberdi eta Antxona Pesetxearen kontra jokatu zuten. Beraz, final hartetik 3 mantentzen dira, eta aldaketa Antxona Pesetxearen ordez, Loza gaur hemen izatea. Eta egiako final hartan, pelota zaleok ondo gogoratuko duzue, Jon Alberdik eta Lozak, azken momentuan galtzen joan 21 eta 20, eta irabazteko gauza izan zirela, 22 eta 21koaz, Einaute Lizeaga eta Irazoz Tabarraren kontra. Antigo auzoko txistulariekin, eta Valentziako bandera eta ikurriñarekin, pelotariak, Benjamin mailakoak, Alebi mailakoak, neskak, epaileak, lehenengo epailea mitzi daukagu, Jose Mari Etxeberria, falta zaiguna da bigarren epailea, etorriko tozen. Jendearen txalo artean, partiduetan protagonista izango ditugunak kantxan dituzue. Gero gurekin partida komentatzen izango dugun laguna Iñigo Biana aurkezpen lanak egiten, ere hitzek egin zeko zego. Ongi udako txapelketa bukatu zaren, ez geun espero, hain azkar berriz ere hemen elkartzea, eta gutxiago uholde batengatik, jendeari laguntzeko jaialdi batetan, ez da? Esan nahi dizuet, pelota jaialdiak
ikasi zuela horrelako jaialdiak egiten. Adibide bat, 1879 urten, Murtzian oso uholde larriak izan zituzten, oso larriak, eta orduan Buenos Aireseko euskaldunek 2 pilota jaialdi antolatu zituzten. Gainera, uholdea izan eta 25 egunetara izan zen lehenengo jaialdia. Hau da, oso azkar. Beraz, pilota jokoak aspalditik irekitako bidean jarraitzen dugu. Ez hori bakarrik, valentziarrek ere pilota zaletasuna dute, eta zerbaitek batzen bat bagaitu, hori da, ez? Pelota zaletasunak. Bukatzeko esan, oraindik ez dakigula zenbat diru utziko diguen jaialdi honek, baina mila esker etxetik onera etorri zeaten pertsona guzti. Eta bain nahi dut eskertu, kolaboratzen egon dien pertsona guzti. Alde batetik, Azkit pilota, pilotariak, Antiguako pilota eskola, Antiguako txistulariak, Gipuzkoako epaien elkartea, Fasprint, Aspe, Baiko, Donostiako udala, Antiguoko auzoa eta Antiguako pilota zaleok. Eta noski, etorri zaten guztik. Oseake, eskerrik asko da noi. Eta orain, Valentziarren aldeko minutu bateko isilunea egingo dugu. Listo, mi esker. Orain argazki bat ateako dugu. Sacaremos una foto. Pixkat gerturatu. Acercaros un poquito. Listo, eskerrik asko. Eta minutu batetik bestera jaialdi hasi. Oso pilota jaialdi hau. Egin beharreko aurkezpenak beraz egin dira, eta gaurko jaialdi berezioni bere alamango zaioa zera. Ikusi zue aspalditik, pelota eta gizartearen beharrak, gizartearen beharrei lagundu nahien, pelotak izan duela bere eragina, bere bultzada amana izan dio gaur Antiguk hemen. Bultzada amana idien bezalaxe, txikia bada ere, Valentziako herriari. Aipatzen izuena da zeran, lehenik Benjamin mailako umen partida izango dugu, 22, baina guk, inalako presiorik inori ez sartzeko, irudiak bai, bidaliko dizkitzu dugu, baina ez dugu komentariorik egingo. Umeak pakean utziko ditugu. Gerriko gorri ditugunak Garazi Azkarate eta Iñaki Aierbe, Gerriko Ordinez Joar Agirre eta Ibai Anaia,
partidua 22, Jose Mari Etxeberria epaileranetan, eta udako torneoan da egiten genuen bezala, Zerbait aipatu nahi bali madiguzue, lasai, bidali mezuren bat, eta komentatuko dugu. Partidurik nagusienetan berezeki, baina orain ere bidali nahi bali mazue, lasai. Partidurik nagusienetan, emakumezkoetan, Mirien Arraiza eta Naroa Agirre izango ditugu, Gerriko Gorriz, Gerriko Ordinez, Laia Salzamendi eta Irati Zabala, ondoren gizonezko mailako finalean, Egiako tornioa irabazi zuten Julen Alberdi eta Loza, Antigo Auzoko tornea irabazi zuten Fernandez eta Aspirozen kontra. Umeen partidarekin, Benjamin Mailakoen partidarekin uste zaituztegu, gozatu, etxetik ere txalo egin mutikoei, neskatoei, seguru merezi dutela tanto bat baino gehiagotan, guk bakarrik frontoiaren soinuarekin utziko zaituztegu, hemendik lasterrera bueltatuko gara.
Venga, Ibai. ¡Yepa! ¡Apa, Garazi! ¡Apa! Venga, Iñaki. Venga, Joan. ¡Yepa! ¡Yepa, Bai! ¡Apa! Apa, Iñaki? Apa, Joan? Venga, Iñaki. Apa, Ibai? Apa, Iñaki? Apa, Joan? Apa, Garazi? Venga, Ibai. ¡Yepa! Ona. Ona. Oso ondo. Au. Ona. Apa, Iñaki? Venga, Ibai. ¡Yepa! Aupa. Venga, lasai danak, lasai. Apa, Joan? Bueno, ba, lehenengo partidoak eman beharrekoa, eman du.
Eta garaipena, Garazi Azkarate eta Iñaki Erberentzat izan da, 22-10-koaz, Joar Agirre eta Ibai Naiari irabazitako partidua. Pelota zaleak eta normala da, urte hauetako mutiko neskatuai lagundu beharra dago, eta tanto bakoitza egin edo galdu, berdin txalotu zuten da hori hona da. Orain bigarren partida izango dugu, hau ere Antigoko Izurun elkarteko klubeko umeekin, alebin mailan Unai Basurko eta Amaiur Larrañaga izango dira, eta Ibon Landa eta Bineta Azkarate Garrek Ordinez izango ditugu. Unuzut aldaketaren bat badauka dela. Bai. Aldatu egin da, bai. Beinat neukan, baina ikusten dugu hor Amaia dagoela. Unai Basurko eta Amaiur Larrañaga. Ibon Landa eta Amaiur Salvadoren kontra. Eski, lehenengo partidan bezala, Samerik ezago, pelota goxoarik jokatuz, takori gabe jokatzen dela, eta aurreko portia bat eske, hau 22 izango da. Eta hemen egingo dugu, lehen egin duena, aurkezpena egin, pelotariak pakean utzi, eta behin hori bukatutak gero, orduan, komentarekin izango gara, lehenik emakumezkoen partidua, Mirien Arraiza eta Naro Agirre, Laia Salsamendi eta Irati Zabalaren kontra, eta gerokoa, bai, oso partidu polita, ezin politakoa, aurten Donostian bi torneo ondidan garaile izan direnak, hemen Antigon Fernandez eta Azpiroz, eta egian, Julen Alberdi eta Rosa. Hoi izen zai, lehenengoa joan zaigu Garazi Azkalatek eta Iñaki Erbeko 22, Joar Agirre eta Ibai Anaia 10, eta zaztu garko jaialdi hau, Valentzian, urrian 29an, kaltetuak izan ziren aldeko jaialdia dela, bertan biltzen diren sosak Valentzia aldera joango dira, eta aldi berean, Antigoko herriak, Antigoko auzoak, Donostiko herriak, elkartasuna eta atxikimendua dirazi nahi die Valentziako herriari. Beste utxarte txiki bat, eta alebin mailakoen partidarek eusten zaituzten.
Bueno, eta Benjaminen partiduaren ondoren, orain Antiguako pilota eskolako alebinen txanda. Hemen dauzkeztue ja prest partidua jokatzeko. Aurkeztu ingo izkiztue, alde batetik, gorri zaituko dienak, beraiek dira, Unai Basurko eta Beñat Azkarate. Txalo beroa behitza. Eta urdine zaituko dienak berriz, Ibon Landa eta Amaia Salvador. Txalo beroa. Zorte hon lau pelotariei.
Apa, venga. Apa, venga. Vaya, hartzea. Dale, ya. Venga. ¿Qué pasa de ella? Ya, vaya.
Bukatu zaizkigu beraz lehenengo bi partiduak, Antigua auzoko Izurun klubeko pelotarekin jokatu direnak, Benjamin mailakoan Garrazi Azkarate eta Iñaki Aierbek 22, Joar Agirre eta Ibai Anaiak 10, Alabin mailakoa bukatu berri dena Unai Basurkok eta Amaiur Larrañagak 22, Ibon Landa eta Amaia Salvadorrek 5. Eta orain, nesken, emakumezkoen partida izango dugu, eta beretan gogo handiz ikusiko ditugun
laun eskatoak ditugu hemen. Gerriko Gorriz, bata hemen auzokoa, Mirian Arraiza, berarekin Gerriko Gorriz arikoena Naro Agirre, 21 urteko zestoarra, Gerriko Ordinez Laia Salsamendi, Otsagierra, 18 urterekin, sekulako etorkizuna duena, zuena diot besteak beste, orantxe 5 urte, pelota zale guztien ahotan zegoelako Otsagiko pelotaria, baina gero 2 lesio larri, oso larri izan zituen, 2 belaunetako ligamentuak hautsi zituen, eta benetako gurduridea izan zen, orantxe gutxira arte. Abuztuaren bukaeran, okerrezko limanako izan zuen bere berragarpena, 2 urte latz pasatak gero eta gogoz gaude. Ea laia nola dagoen, eta berarekin batera hariko dena, Irati Zabala, Izartzarra. Berotzen ditugu pelotariak, Laia Salsamendi txokoan, Irati Zabala bere atzelaria laguaren kuadroan ezkerparetaren kontra, Gerriko Gorriz ditugunak Nado Agirre amitxe gugan digertu errebote parean, eta aurrean Zabalean Mirian Arraiza ondo baino bekiago zagotzen duena Antigoko pilotalekua. Helburu nagusi batekin gaurko jaialdia, Valentziako kaltetuei laguntzeko antolatu den jaialdia da, beti nahi izaten da, erontako ekitaldia dagoenean pelotalekua jendez gainezka ikustea. Badakigu udaran beste ohitura batzuk dituela, beste joera batzuk dituela pelotazaleak. Gaur ez daukagu, udan izan den jaialditako jendetzari, baina oso erantzun politarekin daukagula Antigoko pilotaleku berritua, zalantzarik ez dago. Pilotaleku berritua diot, pilotalekua bera, kantxa eta ezkerpareta eta rebotea horiek ez, baina Armaia badakizue uda hontan torneoarekin batera izan genituela, berriak, 6 hilabeteko lanen ondoren, lehen baino edukira pixka bat goixixiagorekin, baina importantena da, pelotarientzat lehen zituen baldintza berdinak pilotalekoak izatea. Eta berehala garazuekin, Gerriko Gorriz, Mirian Arraiza eta Naro Agirre, Gerriko Ordinez, Laia Salsamendi eta Irati Zabala. Eta honen ondoren, uda hontan izan ditugun 2 torneorik nagusienetarikoen garaileak, Antigoko torneoaren garailea Jorge Fernández Fuenmayorkoa eta berarekin Adrián Azpiroz Nafarra Irurtzungoa, eta hauen kontrarioak egiako torneoa irabazten Julen Alberdi Zizorkildarra eta Carmelo Loza Arriosarra Baños de Río Tobiako pelotaria. Laster arte.
Bueno, jakin gaur, hiru zortzena egingo ditugula, agitzen bezala, gaur, bilutako diru guztia, batzera bidaliko dugula, hiru zortzena egin bueno, como decía, todo el video recaudado hoy lo enviaremos a Valencia para que tenga con Europa. Vais a regar eta baita ere, zortzena erako diburu. Hiru kamiseta zortzenatuko diburu. Lehenik gabe hasteko Jokin Altunarena, bigarren zortzena Baikorena, izenik gabekoa, eta hirugarrena, Bilboko Milan Arraizaren kamiseta. Esos serán las tres sorteos que haremos. Serán, por un lado, la camiseta de Jokin Altunarena de Aspen, por el segundo sorteo será la camiseta de Paipo, y el tercer sorteo, la camiseta de la pelota educativo Milan Arraiza. Para participar en el sorteo tenéis que comprar mínimo un boleto de euro. 30 euros como boleto bat erosi behar duzue, zortzenan parte hartzen. Realizaremos el sorteo entre el partido de mujeres y el partido de hombres. Eguerdion, 12:05 minutu falta direnean Antigoko
pelota lekutik gaituzue gaur, Valentzian, urriaren 29 azkeroztik kalteturik izan ziren aldeko jaialdia dago. Daukagu, lehenengo 2 partiduetan Antigoko pelota eskolako, Izuren pelota eskolako umeak izan ditugu. Jendearen gozamenerako, ondo pasatu dutez, bakarri familiakoa, baizik eta nuntzela etorri direnak ere bai. Benjamin Mailan, Garazzi Azkarate, Iñaki Aierreko 22, Joar Agirre Ibai Anaiak 10, eta Alegin Mailakoan, Unai Basurko eta Maior Arrainagako 22, Gibon Landa eta Maia Salvadorrek 5. Hoiek izan ditugu lehenengo 2 partiduak. Umei eta bere inguruko presionik ez sortzeko nahiago izan dugu, besterik gabe irudiak bakarri bidali inolako komentariorik egin gabe, eta orain bai, datozen 2 partiduetan kontakizun normala egiten aleginduko gara, eta 2 partidu bikain, gizonezkoen mailakoan uda hontan Antigoko torneoa irabazi zutenak egiakoa irabazi zutenen aurka izango ditugu. Egian garaile orantxe gutxi gainera Julen Alberdi eta Carmelo Loza izan ziren, Antigo Jorge Fernández eta Adrián Azpiroz. Beraz hor 2 pelotari Errioxar, Nafar bat eta Gipuzkoar bat izango ditugu, eta Josebari Etxebarria epailaren esanetara dauzkagunak Gerriko Gorriz, Mirien Arraiza 19 urteko pelotaria, pelotaleko ondan hasi zen pelotan, Naro Agirre bere atzelaria, zestoarra, nahiz berari gustatzen ziren bezala Arroa Goikoa, pelotari bikaina benetan, torneo askotan ibilitakoa. Gerriko Gorriz, Laia Salsamendi, 18 urterekin, eta bere atzelaria Irati Zabala, Behartzana elkarteko pelotaria, 23 urterekin, Laukoteko Zarrena, gazteendak Laia Salsamendik 18 dauzka, gero Mirien Arraiza Donostiarrek 19, Noro Agirrek 21, eta Irati Zabalak 20. Jaialdi asterakoan biletu bateko isiluneare gorde da, eta Valentziako bandera eta Euskal Herriko ikurrinarekin atera egira pelotari guztiak. Lehenengo 2 partiduetan takorik gabe izan egiteko, orain tako eta guzti, eta hau seguru nago hor zaudetenei asko gustatuko zaizuela, dudarik ez daukat. Komentarioren bat egin egaldi mazue, badekizu zein den bidea. Mirien Arraiza prest zaka ateratzeko, Leon Castilloak ala erakutsi duelako, Jose Mari Etxebarria epaia esplikazioak ematen, zaka nondik eta nora, nahiz askotan zaketokian marka egiten baldin bada, hemen markari gabe, 4 artazotik, zaka atera du Arraizak. Txapa. Irati Zabalaren erantzuna oso behartuta sartu da pelota hortara, eta ez izan du eraman, bat eta utz. Korrometroko martxa jarri dugu. Zakea Mirien Arraizaren. Aurreko kamara bultzeko. Hor da Mirien. Lagarren kuadran botea, Zabalean, pelota gurutzatua, ezkarrez eraman Zabalak, azera Arraizak, Zabala jaso, Agirrek azeratu, arribatu, ezkarrez Zabalak ezin, bieta utz. Zakea Mirien Arraizarentzat. Hor da Mirien.
Antigoko Elizan amabireko kanpaiak entzuten ditugunean. Zabala jaso. Ezkerrez Arraizak. Sasamendik ezkerra irez eraman. Ezkerrez Arraizak. Sasamendik ezkerra irez. Irutorrietik Agirre. Ezkerrez Zabalak. Agirrek eskuinez. Ezker pareta joater da pelota. Ezkerrez Zabala. Arraiza Donostiarrak. Dejada Zabalera eta bikaina. Iru eta guz, oso tanto polita. Iru eta guz, momentu ziru tantoak gorriak egindakoak. Mirin Arraizak bi egin ditu, bat eta utxekoa sakez, eta hau dejadaz egindakoa. Bi eta utxeko Agirrek egin duena. Arraiza sakera. Sake Arroa, Zabalera. Eskuin Zabalak eraman. Agirrek hirugarren batetik. Zabalak lautik, zen horretik gaiko txapa. Agirrek asko binez. Zabala laugarreko batetik jaso. Agirrek lautik asko binez. Zabalak arrimodutako azkarrez atera. Arraizak jokatuko du botera. Irutik azeratu. Sasamendik boleaz. Aukerako txidio Ireni. Honek arrimatu. Zabalak ezkerrez jaso. Agirrek hirugarreko batetik dejada. Ezkerrez Sasamendik jaso. Arraizak ezkerrez, Zabalera gurutu nahi eta eskura erdian utzi dio Arraizari, Agirre. Salsamendik irutik atzeratu. Bosgarre kuadrotik Agirrek, jaso. Salsamendiren pelotak ada Zabalera, Agirrek eskatu, Arraizak ondo utzi. Golea zetxokoan, Salsamendik Arraizak jaso. Salsamendik dejada txokora, tanto. Txost, egin du, oso ondo. Naia Salsamendik egindako tantoa. Bat eta hiru. Esan dugu, bigarren eta hirugarren partiduan, gurekin komentarista honetan eta laguntzaile Inigo Biane izango dugula. Antolakuntzako kidea, Inigo, eguerdion. Eguerdion. Bueno, lehenengo bi partiduetan pelotazale asko gozatu dute, umeak ikusiz. Etorkizunelako beti txiki-txikiekin egin beharra da lana. Eta orain ja emakumezkoena, oia beste maila badauka honek egin. Bai, noski ez da. Esan duzu bezala, bestea da oinarria edo, ez? Pelotan... umetxok ez da, eta bain ja, hauek, beste elite mailako emakume die, hauek jokatzen nahi dienak, txableketa oso garrantzitsu jokatzen, eta gizonezkoena ere bai oso partidu potente izango da, zertik alde batetik Antiguoko txapeldunek, egiako txapeldunen aurka jokatuko dute, beraz, maila handiko lau pilotari jokatuko dute gizonezkoetan, eta baita ere emakumezkoetan ikusten egin bezala. Egia da, udaran zehar torneo. Txabeketa asko izaten direla, eta ja sasoi honetan gutxiago izaten dira. Eta helburu nagusi bat zeukan elkarko jaialdiak, elkartasuna txikimendua adiraztea Valentziako herriari, pentsatu nahi dut, onuntzera torri eren pelotariak, ondo hartuko zutela gonbitea, za? Bai, egi esan, danak baiezkoa azkar esan zuten, danak oso prest, honea tortzeko, eta antolakuntzatik oso eskertuta, behaiek hemen nahi izan dutelako egon. Egie da, jokatzen dutela gutxixo baina zuk esan duzun bezala, baina asteburutan ere partidu batzuk eta izate dituzte, eta hala ere hemen egon nahi izatea, guretzako oso ederra da, ezta. Ikusi dute Valentziako hainbat komunikabideetan ere oihartzuna izan duela, gaur hemen antolatu den jaialdi honek. Bai, jarri ginen behaiekin eta harremanetan, komunikabide askokin jarri harremanetan, oso ondo hartu dute, oso pozik, eta bai, batzuk sei komunikabide edo baten bat gehiago, bai ate dutela notizia, eta eskertuta daude behaiek, eta gure guztua, hau antolatzen. Pozten gara, hau eta gehiagoren beharrere baute Valentziarrak eta animotoa, desakadarik handiena eta astuena. Bere gizat. Kanta jokoan da, markagainan 5 eta 1, Mirin Arraiza eta Naro Agirre irabazten begira. Salsamendiren pelotak aldatzera. Jaso Agirre. Salsamendi prest. Zabalera moztu, Arraizak bolea zerantzun. Salsamendi kantxa erdian, dejada txokora. Ezkerrez Agirre jaso. Falta. 10 Agirre galdu duen lehenengo pelota. Lehen Salsamendik ere pelota galdu du, sake batera bolea zesartu da. Eta galdu ditu. Salsamendi birtza sakea. Markagailuan 2 eta 5. Hor da laia. Ezkerrez Agirrek,
Goia baina barruan. Zabalak irutarretik. Agirrek Zabalera, Sasamendi jaso, Arraizaren bolea txokoan hona da, Zabala jaso. Agirrek irutik, ezkerre Sasamendik, bolea Agirre ondo. Sasamendik, irutarretik Agirrek. Zabalak lautarretik. Agirre kantxarretik jetxi pelota, laia jaso txokoan utzi, ezkerrez ezin. Mine Arraizak, 75 Inigo, tanto polita. Bai, oso polita ezta. Oso polita nola moitu duen pelota. Berengo hemen naroak ere nola jetxi duen. Errepik pana hor daukagu, eta gaur honentzan bi partidu nagusienetan ari diren peloteriak neskaten gero ariko direnak kamisetetan, soinean, Antigua Valentziarekin. Hor da laia sakera, 3-5, laugarren kuadroan botekin, sake gurutzatua, Agirre bosgarren kuadrotik ez jaso, 4-5, sake zegin duen lehena, laiak. Bai, esan hemen ere nahi genula egin Agieko txapeldunak Antigoko txapeldunen aurka. Hemen Antigoko txapeldunak izan ziren Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasun. Eta biak prest zeuden jokatzeko, baina justu emakume amazterkapen aurreko asten xelkatu ziren aste honetan jokatzeko, gaur jokatzeko eta horregatik ezin izan du etorri. Eta azkenen gero etorri da, gero esan genuen Mirian Arraiza eri, Antigoko da alako baita ere, eta Irati Zabalari jokatzeko, eta danak prest. Bote lasterrean jokatu nahi izan du Mirian Arraizak ezin pelota jaso eta partiduko lehenengo berdinketa. 3-8 hasi dira aurretik Arraiza eta Agirre, 5-bateko azer egon dira, baina azkenengo lautantoak Salsamendik eta Zabalak egin dituz eta partiduko lehenengo berdinketa. Sakea laia Salsamendirentzat. Laugarren kuadroan Zabalean bote egin, sakea gurutzatu. Oso ondo Agirre. Zegi beso da dardazkar. Zabalak eskuinez. Eskuinez Agirrek, ezkerre Zabalda moztu laiak. Arraizak ez jaso, 6-5, begira. Galtzen hasi direnak eta galtzen zeudenak 5-1 irabazten ari gira 6-5, 5-8 partziala. Eta horreko gakoa, Salsamendik azmatu dituen 3 pelota, eta Mirian Arraizak galdu dituen beste 3 neska. Laia sakera. Esan du lehen, ikusentzuleok, zerbait komentatu nahi baldin badazue, zerbait esan nahi baldin badiguzue, lasai. Gu prest, diozuela komentatzeko. Zabalak, jaso Arraizak. Utzi Salsamendik. Zabalak lautik. Agirrek lautarretik. Salsamendik ezkarrez zairez. Agirrek. Salsamendik ezkarrez. Eskuin izatzera Agirrek. Zabalak ezkarrez gora. Zeina. Zabalak galdu duen bigarren pelota. Partiduko bigarren berdiketa, 5 izan dugu aurrena, 6 dugu bigarna. Mirian Arraiza etxeko pelote egin sakera. Merezi urteko paria. Duin bezala usatu, laugarren kuadran bote egin, sakea gurutzatu, ezkar hormaga, 5 Zabalak piztu. Ezkarraz Arraizak. Zabalak lautik. Agirrek lautik ezkerrez. Eskoini Zabalak. Agirren pelotaka da bikaina. 5 Zabala. Arraizak ezkerrez Zabalera. Zabalean utzi Salsamendik. Arraizak Zabaletik Zabalera. Bolea zetxokora laiak oso ondo. Agirrere bikain. Zabalak. 3 territik. Boleaz huts Agirrek. Estoako pelotariak, Arragoiko pelotariak galdu duen, lehenengo pelota. 7 eta 6 urdinak. Salsamendi eta Zabala horretik inigo. Bai, ez da. Hor, galtzen jundi asko eta xentegatik hasieran. Eta badirudi, hor partidu irazteko gokin etorri diela. Salsamendik aukera, ezkerrez airez. Agirrek bitarritik. Zabala. Agirrek eskuinez, arrimatu pelota. Zabalak oso beti lautik atera, ez dira txarra utzi Arraizari, ez egiten duen Ostiarrak. Ezkerrez bikain atzeratu.
Lauteretik Zabala jaso. Arraizak Zabalera. Jaso Sasamendik. Agirrek iruterritik utx, ezin eraman. Gaizatu zaio pelota. Agirrek galdu duen bigarrena. Eta bitantako errentak urdinentzat. 8-6. Atseen txiki bat hartzera pelotariak. Neurketa hasiela 12 minutu. Arraiz eserita, Agirre orain izutik. Bi ordinak Salsamendi eta Zabala zutik. Laiak takoaren bat moldatu nahi du. Txarteaz baliatuz. Eta prest daude partidari egiteko. 8-6. Laia Salsamendi saka ateratzera. Sakarekin tanto bat Laiak. Biren Arraizak bi. Ordo Laia. Sake gurutzatua. Ondo Agirre. Zabalak laugarren padotik. Arrimatu. Agirre bostetik. Atera. Salsamendik. Arraizak sakora. Salsamendi bigarren padotik ondo jaso. Ezkara irez Zabala Agirrek. Zabalak utx. Ez zuen bat zertxo ere pelota horrek. Baina galdu egin du. Behartzanako pelotariak Irati Zabalak. Tanto batera etorri ere nigo 7-8. Bai, ez da, hor utx batzuk izaten nahi dira. Eta berez, bueno, hor nik uste dut markatzen da bizka diferentzia, horren bintzat, Laia Salsamendi dela, ez da. Oso pelotarie. Eta bueno, ikusin behar, bueno, oso parejo dijoz. Duda badaukat inigo, lehen nik aurkezpena egiterakoan esan dut Laia Salsamendi Otsagiko pelotaria eta zuri entzun dizut errenteriakoa dela, errenteriakoa izango da. Zure da seguru nerea baino beto daudela. Errenterikoa beak esan dit, errenterin jaio zala. Eta vale. horrexeatik bai. Jaioan nintzala, baina bueno, pentsatzen dut, bueno, gero ja, ez da egite, nundik esan duzu? Otsagikoa. Bale, horkoa, igual hor eziko zan igual, baina berez jaio, errenterin jaio zan. Bai. Bueno, 7-8. Zabalak eskuinez. Agirrek, txokora jetxi ederki. 8 berdinketa. Agirrek egin duen bigarren tantoa. Polita izan da. Politia oso. Bai, pelota oso oso ondo bote motzen du. txikiko pelotaria ira hauek, o pelota dira eta atera bezala atera eta hortxe gelditu zaio Laiari ezin jasota. Arraiza, partiduko 3. berdinketa. Bosnako aurrena, 6nako bigarrena, 8nako hauxe 3. Arraizaren sakea, Zabalak ezkerrez, goia baina barruan. Agirrek, arrimatu. Zabalak atera. Arraizak ezkerrez txakora. Jaso Laiak. Agirrek Zabalera intentzia guztiarekin. Jaso Salsamendik. Boleaz Arraizak utx. 9-8. Dirien Arraizak aldu duen 4. pelota. Momentuz utxegitea gehiago ditugu asmatzeak baino. Arraizak 4 galdu ditu. Agirrek 2. Eta Zabalak 3. Galdutako 9 tanto. Agirrek azkarra zazpi sakea jaso. 10-8. Sakearekin Laia Salsamendik egin duen bigarren tantoa. Mirien Arraizak ere bikin ditu. Momentuz, zenbaki begira bintzat, Laia Salsamendik ditu zenbakirik horrenak. Hor da Laia. Sake gurutzatua. Ezkerrez Agirrek. Ez. Sakearekin lortu den 3. Eta horrentxe inigo, partiduko alderik handiena 3 tantokoa urdinentzat gorriek izan dute, laukoa ere, 5 batekoa, baina urdinentzat horrentxe eta alderik handiena.
Bai, gero hori, Laia oso ondo jokatzen, ez du pelotei galtzen. Sakeak gurutzatu egiten du, eta hoxe, eta baina bai, gurutzatu du sakea, gero ondo jokatzen du, osea, komplikatu gabe. Agirre, 11-8. Eta zabalak pixkate eusten balin badio, ustete... Bai, gaina... Agirre ezkerrez. Sasamendi pelota bella irutar dira. Ezkerrez Arraizak Zabalera Sasamendik barruan, Arraizak ondo jaso, airez moztu du Laiak, jaso Arraizak, Sasamendik atzeratu, atzeraka korrika Agirre, lauteritik eraman. Eskuine Zabala indartsu atzean jarriz. Osterritik, zestarrak eraman, boleaz biparretako Alaiak, Arraizak jaso, txokora Sasamendik, erne egonda Agirre, atzeratu, Zabalak hirugarreko adotik bote txarra egin dio, aukerakoa Agirrek atzean jarri, eta ezkerparetan gora Zabalak, merito Agirrerena, defenditu behatzenean ondo defenditu delako, eta orain atzen baliatu da, beherazit amaikako egiteko tanto polita ino. Bai, oso tanto politia. Danak nahastuta eta oso politia izan da. Hor Laia Salsamendire bai, hor bastante jokun sartu da baita ere hor aurren, eskubialdea hor Zabalea botaz pelota, eta hor defentsan ere lan ondien du edanok, politia tantoa. Sakea Zabalak ezkerrez jaso, Arraizak bitik Zabalera, Salsamendi txokora, eskatu Agirrek, utzi Arraizak ondo, atzean zestoarrak Zabalak eraman. Irutaritik Agirre, ezkerrez Salsamendik, lautik eskuinez Agirrek, Zabalak, ezkerrekin joko zuelakoan, azkenen eskuinez behartu behar izan jokatzera, ondo. Sasamendik ezkerparetan sartu Agirrek atera. Sasamendiren gantxa Zabalera. Jaso Arraizak. Zabalak, txokora, jaso Agirrek. Momentuz Urdinak tanta dominatzen. Zabalak atzeratu. Lauaren kuadrotik Agirrek. Erotarritik Zabala. Ezkerrez Agirrek. Airez Sasamendik. Agirrek laugarren kuadrotik. Iretarritik Zabalak. Agirre jaso, tanto luzea joan. Iretarritik Zabala. Atzera Agirrek. Sasamendik txokora. Arraiza biparetako aderra, Miriam. 10-11 oso tanto polita. Bai, oso politia. Atzelari gaina oso ondo ibili die. Pelota atzeatuz bik, eta bai, gero azkenen, Miriam Arraizak tanto oso politin du. Zakea Miriam entzat, oso tanto polita. Zabalean laugarren kuadrotan bote egin, sake gurutzatua, Zabalak, ondo ezkerrez. Mirenin bolea txokora, jaso Sasamendik. Agirrek hirugarren kuadrotik intentzio guztiarekin Zabalda, baina bere nahi baino arroago atera zaio, txokora Arraizak. Atzera Sasamendik. Ezkerraz Agirrek. Sasamendik atzeratu. Bosgarren kuadrotik jaso Agirrek. Sasamendi. Hirugarrenean moztu. Jaso Agirrek. Zabalak atzera. Agirre lautik eman. Zabalak atzeratu. Agirre lautik. Zabala. Agirrek. Ezkerrez Sasamendi jaso. Arraizak ezkerrez. Sasamendi Zabalera. Arraiza erregonda baina ezin izan du pelota jaso. Meritoa. Laia Salsamendirena. Tanto bikaina inigo 12 eta 10. Bai, oso na. Ederra tantoa. Partio erekatua dago. Gorriak irabazen egon dira 5-1. Urdinak 3 tantoko aldeari izan dute 11-8. Baina ezin igez egin. 12 eta 10 momentuz. Partida oso lekatuta dago, Egia hor detalle batzu daudela, fallo partidu ondiela, gero, eta azkeneko bitanto oso polit. Oso lekatuta dago partidua. Salsamendiren aukera, tanto. Txost egin dio. Ezin izan du
Naroa Agirrek pelota jaso, 13-10, 3 tantoko aldea berriro. Eta nioena, zenbaki begiratuz, laukoteko honena regularna, Laia Salsamendi. Sakerekin 3 tanto egin ditu, jokoan 4, guztira 7 tanto. Salsamendi. 4. kuadroan bote egin, sake gurutzatua, Agirre 5. kuadrotik, justu eraman. Salsamendi moztu txokoan, jaso lehenengo botean, niri lehenengo botean iritu zait. Bueno, hor protesta egin du Zabalak, azkenean tantoa urdinen zat. Hora errepikapena ikusten dugun. Niri lehenengoan iritu zait. Protesta egin du Zabalak, baina bueno, errepikapenean ere ala iritu zen, lehenengoa zela. Salsamendi sakera, 14-10. Sake gurutzatua. Agirre 5. kuadrotik. Salsamendik txokoan moztu. Jaso Agirrek. Salsamendik atzera bitik. Goleaz Agirrek. Zabalera intentzio guztiarekin. Arraitza jaso, Zabalean utzi gainera. Salsamendik bildu ezker paretara. Agirrek txokoan. Salsamendik ezker jaso eta arrotu pelota. Lautik oso ondo Agirre. Zabalera erne gonda Salsamendi. Arraiza Zabalera berriro. Zotamano oso Salsamendi. Botera 3 territik, gora ordea. Agirrek bere pelota. Oraintxe behi benetako zuloa, Inigo. 15-10. Gaina, Laia Salsamendik ja hasieratikan sakeakin arrimatu iten du, eta ja bigarren pelotazoa ja dauka pelota oso aurren. Eta gero gaina oso eskugozoa, ezker eskudikin oso errexi ematio pelotaik. Eta naiz eta bestek ere ondo diren, baina Agirre ere bai, pelota jaisten, eskubiratzen, baina bueno, Laia beti dago erdin, beti ondo kolokatuta, eta nik uste diferentzi markatzen ari da, eta bueno, datuk ere hori izaten du. Zeinek esan abenduan sartu gerela gaur, 19 gradu ederrekin hau da, guraldia daukaguna, paregabea, bikaina eta zer zeinek ez da, men pelota lekurako ara. Ze tanto egin duen, Naroa Agirrek txokoan. Aspaldiko partez tantoa. 4 partziala sartu dute. Laia Salsamendik eta Irati Zabalak, 15 eta 10 aurrera hartuz, baina oso tanto bikaina orain, Agirre txokoan egin duena 11 eta 15. Bai, pelota atzeratzen du Naroak, baina baita ere hor aurreko joku hori ere oso ondo dominatzen du, bai eskubialdea, txokora, jaitsite du pelota, dejada, oso pelotari kompleto iritzeit. Kantoa jokoan, Agirrek azkerrez. Lautertik Zabalak, justu libratu du, geiko fleketik pelota. Txokoan moztu Arraizak, jaso Zabalak, Agirrek irutik, kantxardian botea. Lautertik Zabala, ezkerrez Agirrek, Zabalak atzeretu. Bostetik Agirre, Laiak moztu Zabalera ondo, Arraiza jaso Zabalean utzi. Salsamendik atzeratu Zabalean arazoak Agirrerentzat, korrik atzeraka, oso behartuta baino eraman, Salsamendik txokoan moztu, Arraiza jaso, ederra tantoa, boleaz Laiak, Arraizak, hau ere jaso, Salsamendik dominatzaile segitzen du, txokoan utzi, biparetako batekin erantzun Arraizak, bildu ezkerparetara. Salsamendi aire sartu da, Agirre baino ez eraman, tanto bikaina. 16 eta 11. Diferentzia markatzen ari da Laia, Bai, Laia gaina baita ere hori ez, ezkerrez gantxoa Zabalera. Eraman dunen, gero eskubira atzeaka, baina eskubiraka bota dio atzelariai. Naroa ere eskubira jun beharra. Eta ja, beak hartzen du, kantxako zentro hori hartzen du beak, eta hor oso komplikatua da, hori behai tantoa sartzea. Beak dominatzen du, goiti bera. 16 eta 11, bikaina, Laia Salsamendik egindakoa. Jokoan 6, sakez 3, guztira 9 tanto eginda. Arraizak egindako egin beste galdu ditu, 4 egin 4 galdu. Agirrek egindako 4 dauzka, 3 pelota galduz. Eta Zabalak, Irati Zabalak, tantorik ez du egin, eta 3 pelota galdu ditu. Sakea, Laia Salsamendirentzat. Sakearekin 3 tanto lortu ditu. 4 eta 5, 10 eta 8, eta 11 eta 8. Hor Laia.
Pelota beste atzelari eraman. Naro Agirre bote batzuk eban. Bueltatu nahiari. Eta Sasamendi sekateratzen. Sake gurutzatu atera dugu. Ezkerrez Agirrek ondo erantzun. Laiak irutik. Eskuinez Agirrek erantzun. Sasamendi moztu. Eskuinez Arraiza jaso. Ara, Sasamendi galdu du lehenengo pelota. Ezkerrez txokoan ez du pelota horrek ezar, baina galdu egin du eta 12-12. Bai, hor ezagit, behaz puntiak ere jo dion eta beratzen zaio pelotari. Berez pelotari beak errex eamate ditu, baina bai beraz jontzaio. Neurketa zizegula, 28 minutu. Momentuz 12-16. Pantoak adina minutu. Ara, ez zuen ezerre pelota horrek, bueno, hemen dibintzat, bote txarra egin dio Mirin Arraizari zin izan du pelota jaso, eta 17 urdinentzat, 17 eta 12 partida 22. Bai, bote txarra edo beak irriste egin, edo dago zarek esatu zaio bai. Laia Sasamendi izan. Laugarren kuadran Zabalean bote egin. Sake arro gurutzatua, bosterrietik ezin. Eskua ere ezin izan dio sartu Naro Agirrek. Eta 18 urdinentzat. Eta Laia Sasamendik sakearekin egin duen laugarna. Sakearekin lau, jokoan 6 guztira 10. Laia. Sake arro gurutzatua, Agirrek eskarrez gora. Beste bat. Sakearekin asko egiten ari da, bai, tanto ditunak eta eramatitunak beste atzelarik ere, kao, uzten die oso horren, ez da pelota. Eta gero ja horrazten da behan moitzen. Sakearekin bostantu egin da. Claro. Orda Laia. Oinere sakearra. Agirrek azkarrez jaso. Zabala, 3. kuadrotik. Lauteretik Agirre jaso. Sasamendik irutik. 3. kuadrotik Agirrek. Iruterritik Zabala jaso. Agirre pelota bila, irutik moztu. Ezker Sasamendik jaso. Agirrek iruterritik ezkerre Zabalera. Zabalak. Agirrek atzeratu. Ara, eta Zabalak ezin. Zabalak galde duen laugarren pelota. 13 eta 19. Sakea Mirian Arraizarentzat. Bitontan lortu du sakearekin. Jokoan beste bi guztira 4. Hor da Arraiza. Laugarren kuadran botea. Sake arro gurutzatua, Lauterrek arrastak egituz. Ondo Zabala erantzunean. Agirrek arrimatu. Zabalak ezkarrez atera. Agirre. Lauterretik eskuinez. Zabalak, Zabalera. Arraiza jaso. Ez du txarra Laia Sasamendik. Txokora arro egi ordea. Atzera Agirrek. Zabalak lauti jaso. Agirre jetzi. Sasamendik atzera, arazoak Agirrentzat, atzerak akorrika joan ezin eraman. 20. Ba, horri ikusi da, hor Salsamendiri 2 utziezko pelota askubiz. Izugarrizko destroza itegola. 23. Eta ezkerra zure Toki bai, guztietan tanta egiteko ahalmena dauzkainero. Txokoan bezala Zabalean, biparetara bezala dejada, 0 atzean orain bezala, 23. Alatxe da bai. Sake Laiarentzat. Sake atera du. 5. kuadrotik, justu aliagatu da Sasamendi Zabalean, Arraiza jaso, Sasamendiren bolea txokora, sekulako abiadura manaz pelotari eta tanto. 21 eta 13. Sasamendirentzat bere azken sakea. Sake arro gurutzatua, Agirrek bostetik eraman. Ara, eta Sasamendik utx. Airez jokaldia egin izan du txokoan.
eta hutsegin egin. Sake Arraizaren zat. Ezkerrez Arraizakatzera bolea Sasamendik ezin. Merito Arraizarena. 15-21. Zortzi tantoko errenta izan dute. Bi tantok murriztu dute, orain 6-arekin dira. 15-21. Sake Miriren zat. Zabalak. Mirinek aukera. Zabalela moztu, Sasamendi erne dago. Txokoan bildu, Agirrek azkarrez ezin eta bokatu da partidu. Merita berriro. Laia Sasamendirena. Eta mentxe bukatu zaigo partidua. 22 eta 15 emaitzarekin. Neurketak 33 minutuko iraupen izan du. Hiru zozketa, 3 sortea. Orain zozketa dago. Etorri mesedez. Elastikoak oparitu dituzte Aspek Altunarena, Baiko Kizenik gabekoa. Miren Arraiza berak ere elastiko bat oparitu nahi izan du. Eta gu bagoaz dekaldera, protagonista ez dakotatzen digote. Esaten otsakikoa zinela, gero zuzendu behar izan dut esan zerrenderikoa zerela, totzuk zan diazu bai. Arrenderi jaio nintzen, gero izaban bizi nintzen, eta orain etxorin bizi nahiz. Hori da, esan izan bezala, bizimodu komplexo alde batetik bestera, baina bai, hori da, esan dezuna. Laia, 2 urte oso txar pasatu dituzu, 2 belaunetako ligamento guruzatuak hausitzen ditun, baina kalbari hori pasatu duzu eta ematen du ondo superatu duzula, ezta? Bai, egia esan oso 2 urte gogorrak,
Enuen pentsatzen oain hemen ongo nintzela, ze gaina frontoineri kariño handia diot eta esan dakoa oso urte bitxarrak, baina oain hasita oso gustora eta poliki-poliki ritmo hartzen. Ia bilabete eskasi zen dira hasi zinela, ez da, hortxe abuztuaren bukaeran edo horrelakoaren bat, ez? Bai, irailean egin nuen lehenengo partidorla ofiziala, eta hori hasieran kostata ez, eskuak ere oso gaizki, eta, bueno, hain ematen du erritma hartuta nagola, belaunak, bueno, molestia eman notatzet oraindik, baina, bueno, eskutatik pixkatu eto nago, gaur justu pixka bat gaizki ukatuz, baina, bueno, orokorran bastante ondo. Oraindik pentsatu nahi dut, rodaja falta zizula, ez dakit proporzioa hitz egitea dagoen zenbaten zauden, eguneko egunean ez zera oraindik egongo, ez? Ez dut uste, oraindik koskat falta zait, bai fisikoki eta guztioi esango nuke oso ondo nagola, inoiz baino beto, baina esan dako oraindik mugimendutan eta eskutatik oraindik pixka falta zait. Bueno, gaur behintzat, lehenengo tantoetan ez kosta egin zaizu, baina gero oso ondo zabalean bezala txokoan pelotari golpearekin emanaz, abiadura handia emanaz, velozida handia emanaz, atzean ere bai, gero gozatu zikus zaitut. Bai, hasierak normalan kostetik zaizkit, baina esan dakoa. Ritmoa hartuz joan naiz poliki-poliki, eta bain niretzat partidak entrenamenduak bezala hartu behar ditut, presiorik gabe, eta behintzat gozatzen saiatu, eta nik uste partidan zehar lortu dudala. Gure aldetik eskertzekoa da zuen jarrera eta antigura etorri nahi izatea Valentziarri laguntzera. Bai, niretzat ere ore bat da laguntzeko preste egotea, eta berez hemen jolazte ere esan izan bezala pozgarra ditu izait hemen, gustua sentitzen naiz hemen, eta gaina laguntzeko bada, oraindiko gehiokin. Alegia Sasamendi, eskerrik asko eta zorionak. Bale, mila esker. Bazakete zure laguna nun daukagun, ez, barura joan, ote da. Bueno. Besterik ez, gutxarte txiki bat hartuko dugu, eta laster goaz goikaldera, ja berotzen ari giren elite mailakoen partidua komentatzera.
Este será bonito, este sí va a aparecer. Bueno, gaurko jaialdiko azken partidua, gizonezkoen elite mailako partidua. Como decía, último partido del festival de hoy, a favor de los valencianos. Eta bueno, gizonezko, o sea, elite masculino, partido de élites masculino. Bueno, aurkeztuko izkizuet, lau pelotariak, alde batetik, gorriz dituko dienak. Aurrelaria, Zizurkilgoa, Aurrera Tolosa klubekoa, 23 urte ditu, bera da, Julen Alberdi, txalo bero bat beretza. Su zaguero viene de Baños de Río Tobia, es del club Barberito, tiene 20 años y él es Carmelo Loza. Eta orain urdinez zaituko dienak aurkeztuko izkizuet. En primer lugar, el delantero. El delantero viene desde Fuenmayor, es del club San Cosme, tiene 21 años y él es Jorge Fernández. Un fuerte aplauso para él. Eta bere atzelaria, Irurtzungo klubekoa, berak 21 urte ditu, eta bera da, Adrián Azpiroz. Eta esan, aliciente bezala, hemen daudela, aurtengo Antiguako txapeldunak, izan ziela Jorge Fernández eta Adrián Azpiroz, eta egiako txapeldunak, Julen Alberdi eta Carmelo Loza. Como decía, aquí como aliciente están los últimos campeones del torneo del Antiguo de este año y del torneo de Eguía de este año. El torneo de Eguía lo ganaron Julen Alberdi y Carmelo Loza, y el torneo del Antiguo lo ganaron Jorge Fernández y Adrián Azpiroz. Beraz, zeinek irabazten duen, a ver quién gana. Zorteon. Bueno, pelotaren aurkezpena egina dago, eta benetan errebantza giroko partidua dela esan genezake. Batetik uda hontan, Antiguoko tornea irabazi dutenak ditugu, Gerriko Ordinez, Jorge Fernández, Herrio Sarra eta Adrián Azpiroz Nafarra, Irurtzungoa, eta Gerriko Gorriz, Julen Alberdi eta Carmelo Loza, Julen Alberdi Zizurkildarra eta Carmelo Loza Herrio Sarra, Fuenmayorkoa, hauek egiako tornea irabazitakoa. Eta errebantza moduan ia dela, besteak beste, Jorge Fernándezek eta Adrián Azpirozek finalamen irabazutenean, Julen Alberdiren kontra bai, baina Carmelo Lozaren kontra ez, orduan antxona pezetxeak hartu egiten bere toki eta final hartetik 3 pelotari dezkago, Laurak ere pelotari bikainak, eta seguru nago ikuskizuna azkeniko digutela. Zalantzarik ez dago.
Ea asmatzen dudan. Alberdiren sakea. Bolea zerantzun Jorge Fernandezek. Alberdik atzeratu. Aspiroz. Zegareko alberdik atzeratzen da. Alberdik aukera. Ezkerrez, txakoan utzi. Jaso Jorgek eta dando berak egin. Esaten zian Jon Alberdik lehen berriketan geranean gaur lana zeukala. Goizean tokatzen zegela, baina bere lan txanda turno aldatu egin duen eta arratsalean lanera joango da. Ezpike lan egiten du lana, egiten dutela, eta han izango bere arratsaldean lanean pasatzeko ordua. Jorge Fernandezek sakez egin du 2-0. Bizko arrazida partidua. Lehenengo bitantoetan Jorge Fernandez protagonista. Lauterrien bote egin, sake arro, gurutzatua, Carmelo Lozak ezkerret posteretik erantzun. Spiros. Lozak, posteretik. Spiros. Ezkerret Lozak. Spiros. Alberdi, pelota baina irugarren kuadrona. Hemen eskuiniz arrotu atzean jarri arrimatu, zeitik Azpirezek atera Alberdi. Txokan utzi, Jorge Fernandez jaso, Alberdik bigarren kuadratik atzeratu. Espiroz. Alberdi Zabalela moztu, Fernandez jaso, Zabaleti Zabalela utzi, Alberdik atzeratu. Bolea zeraman Fernandezek, Lozak, Carmelok atzeratu. Azpiroz, ezkerra irez. Alberdik, Zabaleti txokora. Txokoti Zabalela Fernandezek, txokoan ederki, Jon Alberdiren tatua bikaina. Merezi du errepikapenak, a ber, noleko zon egon. Ezin erreza, Efektu eta guzti. Ezte txakoan ezkerra nola jarri duen. Bat eta bi. Jon Alberdi sakera. Sake arroa atel du boleaz. Fernandezek erantzun Loza. Iruetarritik. Bosterian Azpiroz. Alberdik txakoan, Fernandezek ezkerrez atera, ez dira ondo elkar ulertu bigorria, baina azkenerako Lozak arriskoa usatu du. Fernandez txapagainen maztu, jaso Alberdi, Fernandez beste aukera ez. Keinu egin eta aspirazio utzi honek atzeratu, Lozak golea, goian baino barruan, Fernandez moztu, ederra Jorge. 3-1, bikaina tontoa. Sakea Jorge Fernandez entzat. Bi Herrioxar, bata urlaria, orain saka dira Dunazo Maiorkoa. Eta bestea Baños de Río Tobiakoa, Barberito klubekoa. Barberito handia herri hortakoa, klubu Algera izena drama, harto pelotaria. Lautik Azpiroz, 3-1 markagailua. Loza jetzi, Fernandez. Lauteretik Lozak. 6 Azpiroz. Alberdik moztu Zabalera. Ederra, Julen. 2-3. Alberdi. Lauterria motegin, bolea saka erantzun du. Fernandezek. Loza aurrera joan da pelota atzean, bostetik ondo adiren Azpiroz. Txokoan moztu Alberdik, tanto. Iruna. Sei tanto jokatu dira, eta galdutako tantorik ez dago. Bat saketik egina da, baina beste bostak jokoan egin dituzte. Sake Alberdi dentzat. Lauterrien bote egin, sake gurutzatua, bolea zerantzun eta honezen. Alberdik ezkerrez. Fernandez Zabalera, Loza. Spiros laugarren pasatik, pelotaka da bikaina Adrianek. Lozak ustetik.
Lauterrian Azpiroz. Bosterritik atzea jarritako pelota Lozak. Azpiroz. Loza. Ozean Azpiroz. Alberdik irutik. Ezkerrez Azpiroz. Logarreko arretik Zabalera. Arazoak Alberdirentzat ondo julen. Atzera Jorgek. Alberdik atzelari postua dauka orain. Baba bere tokira. Boleaz Loza. Boleaz Hernández. Lozak Zabalera. Ezkerra irez Hernández. Boleaz Loza. Hau da hau ritmoa damatena. Lozak. Ezkerra irez eraman. Fernándezek aukerako pelota. Hala. Utx. Aukerakoa zuen. Utxekin du. Galdu duen lehenengo pelota. Fernándezek. Eta lehenengo aldiz gorriak markagailen horretik. 3-1 galtzen egotetik, 3 utxoko partzial egin eta irabazten ari gira 4-3. Joran Alberdi. Zake atera du. Ezkerrez Adrián. Rozak atzeratu. Azpiroz bostetik. Alberdi Zabalera. Jaso Fernándezek. Lozak. Azpiroz txakora. Alberdi txakoti txakora. Fernándezek jaso. Lozak lauaren kuadratik atzeratu. Seian Azpiroz. Alberdik ara. Masuta zurez sekulako dejada. Bigaren kuadratik pelota hartu. Ezkerperetatik metro eta erdira. Eta Zabalean nola jarri duen eta ze tanto egin duen. 5-3. Julen Alberdi sakera. Zabaletik Zabalera intentzio guztiarekin. Azpiroz. Alberdik beste bat. Bigarren kuadratik hau ezkerra ere, Zabalera gurutzatuz ze egin duen orain manera. 6-3. 5 utzeko partziala. Horriak. Galtzen egon 3-1. Irabazten ari gira 6-3. Alberdi. Azpiroz igarren batetik. Lozak iruteretik atzeratu. Errebotea zein du eskuinarekin Azpirozek. Oraindik ere bazetan tartea eta ondo eraman du. Azpiroz ezkerrez. Alberdik. Fernández. Gozea Loza. Azpirozek ezkerrez. Alberdik. Fernández hirugarren kuadra. Alberdik eraman. Txokoan moztu Fernándezek. Lozak piztu kaso. Fernándezek atzeratu. Lozak laugarren kuadratik. Azpiroz. Alberdik ezkerrez biparetakoa. Ara. Fernándezek ze ondo engainatu duen. Alberdik Zabalerako bidea hartua zeukan. Eta txokoan nola egin duen 4-0. 4 dituzte Jorge Fernández Adrián Azpirozek. 6 Julen Alberdi eta Carmelo Loza. Inerketa hasi dela, oraindik 8 minutu baino ez. Eta bizkor da, 8 minutu 10 tanto. Lozak ezkerrez sake erantzun. Azpiroz. Lozak 6-tik. Lauterritik Azpirozek. Lauterrian Loza, kantxa erdian. Adrián Azpiroz ez Zabalera jokatu eta bikaina. 5-6, azter dejada bota duen. Adrián Azpiroz irurtzungo pelotariak. Zabalera, 5. kuadratik. Guztak eben harrapatu Julen Alberdi. Zakea Fernándezek. 6-tik Loza. Azpiroz. Lozak atzeratu. Eta arrimatu. Azpirozek atera. Loza. Fernández irutarritik atzera. Lozak 6-tik. Azpiroz. Alberdi pelota bilan laugarren kuadrana. Adrián. Alberdi irutarritik. Bolea Fernández. Alberdi irutik. Ezkerrez Azpiroz. Alberdi keino egin. Ondo Loza. Bostetik Azpirozek eraman. Lozaren pelotak atzera.
Azpiroz, zeitik. Alberdi Zabalera moztu. Erne Fernandez ondo jaso du. Lozak. Azpiroz, bote txarrekin dio ondo. Dejada kontra engainatu nahian, baina zitu engainatu Alberdik. Bainairez Loza. Fernandezen pelotak alatzera, arazoak Lozarentzat, eraman. Fernandez, Zabalera moztu. Dominatzaile garbirik ez dago tanto hontan. Alberdik ezkerrez txokora. Ezkerrez ara. Fernandezek utx. Oso nahazian joan den tantoa. 7 eta 5. Bi tanto zaurretik. Julen Alberdi eta Carmelo Loza. Sakea Julen Alberdirentzat. Bolea zerantzun. Fernandeze. Beste bolea Balbera Zabalera. Loza Arneta ondo jaso du. Ezkerrez Azpiroz. Alberdi. Fernandezen pelotak adaltzera. Ezkerrez Loza. Txokoa Fernandez. Alberdik ez jaso. 6 eta 7. Fernandezek egin duen 5. tantoa. Jorge Fernández. Seiti sake erantzun Loza. Azpirozek atzeratu. Atzera Loza. Azpiroz 5. kuadrotik. Atzera Loza. Seitik Azpiroz. Alberdik atzera. Bolea Fernandez. Alberdik ezkerrez Zabalera. Jaso Fernandezek. Alberdik bote txarra egin dio ezkerrez Zabalera. Fernandez erne dago. Atzean Zabalean kanpora. Zabaletik Zabalera jokatu nahi izan du. Kanpora joan zaio. Gorrien aldeko tantoa. Zortzi eta 7. Artuziko bigarren berdinketa 7 izan dugu, ara? 9 eta 7. Sakerekin lehenengo Alberdi. Alberdi den sakea. Zotamanuz Fernandezek erantzun. Loza. Alberdik ezkerretxakoan. Jaso Fernandezek. Fernandezek txakora. Loza jaso. Ezkerrez Fernandezek atzeratu. Lozak Zabalera. Ezkerrez Lozak arroegi utzi duzukoan. Fernandezek atzeratu. Alberdi atzera pelota bila. Atzelari dago. Atzea segitzen du. Ara. Eta Adrian Azpirozek Zabalera moztu nahi izan du. Galdu egin du pelota. Eta 10 eta 7. Gorrien 10 6. Alberdik eginda. Fernandezek kaldutako 3-9 eta azken hau Azpirozek kalduta 10. Alberdi sakea. Bote txarra egin arren ondo jaso du. Oraintxokoan Azpiroz ez jaso. Erne egonda baino ez izan du pelota jaso. Amaika eta 7. Partiduko alderik handien. Azenik hartu dago dauz pelotari. Merketa ziela 14 minutu. 14 minutu duen 18 tanto. Zake atera du Alberdik. Azpiroz. Alberdinen pelotak adatzera. Azpiroz. Pelota bila Loza. Ondo ezkerra zantzeratu Azpiroz. Errobetu ondotik ezkerra zeraban. Lozak. Zabalean jokatu tanto. Begira. Atzelari izan arren, bikain erabaki du. Zabalean jokatzetan betera zaio. Baños de Río Tobiako pelotariari. 12 eta 7. Alberdi.
Sake Azpiroz justu jaso. Alberdik atzeratu. Azpiroz, jarraz. Zabalean jarri Alberdik, jaso Fernandezek, Alberdik, gaizki utzitako txokoan, ezkerrez Azpirozek Zabalera. Bueno, kontrakatzatetik Lozak ez zuen urruti gainera. Peloteriak izertzen direneko aukia, baino ondo eraman du. Kanta jokoa nazian doa, Fernandezen iparetakoa kanpora. Alberdi atzen zeukan. 13:7. Sakea, Julen Alberdi gintzat. Sakearekin tanto banak egin dute. Jorge Fernandezek bieta utxekoa, eta Julen Alberdik 9-7. Ziro, sake erantzun. Alberdi Zabalera. Fernandezek atzeratu. Boleaz Loza. Azpirozek hirugarren kuadrotik. Lozak seitik, aurrean utzi. Fernandezek moztu, jaso Alberdik. Azpiroz. Txokora Alberdik. Txokoan baitare Fernandezek. Zabalera Alberdik. Txokora sektoarekin Fernandezek. Alberdi Zabalera. Jolasean David. Fernandezek txokora Alberdi jaso. Fernandezek atzeratu, Alberdi atzelari orain. Bostetik Julen ondo. Fernandezek Zabalean, Loza jaso. Seguro nik. Zapelketako partidu baten horlakorik ez duen ikusiko. Baina gaur bai. Gaur jendea ondo pasatzen ari dira, hemen hauek, lau hauek egiten ari edinarekin. Eta Fernandezek atzean, gere inaldeko 8 garantantak egin, 8 eta 13. Sakea Jorge Fernandez. Sakea atera du. Loza. Fernandez Zabalera gurutzatu ederra. Sake resto kantxo Zabalera tanto. 9-13. Sakea Jorge Fernandez entzat. Jorge Fernandez sakera. 9-13. Sake atera du. Lozak. Seitik ondo erantzun. Fernandezek luze. Jaso Alberdik. Fernandezek botera hirugarren kuadrotik. Ezkerra irez. Alberdik txokora. Fernandezek ezkerrez jaso. Alberdik ezkerrez. Fernandezek Zabalera. Alberdik. Ara. Eraman izan badu. Errebesez. Ez zuen asko falta pelota horrek. Buena izateko, baina. Bueno, atxeden txiki bat pelotariak, guk ere bai, markagailuan Fernandez Azpirozek 10, Julen Alberdi Lozak 13.
14 eta 12. Harrapatuko zituztelakoan 13 eta 7 galtzen egon dira Fernandez eta Aspiroz. Tanto bat etorri dira 12 eta 13an. Baina azkenengo tantoak horrintzaz etorri da eta ez dago berdinketarik. Momentuz, 2 berdinketarekin. Eta nagusitasunez zibili dira markagailuan 6 tanternaldiarekin gorriak, baina urdinak rubendu zaizki pixka bat. 14 eta 12, Loza. Eskuinez bosteretik Aspiroz. Loza lauteretik. Atzera Aspiroz. Alberdik irutik atzeratu. Aspiroz. Loza jetxi. Aspiroz laugarreko atotik. Atzera Fernandezek. Ezkerrez Aspiroz. Loza. Zabalera moztu Fernandezek. Alberdi txokora. Fernandezek jaso. Loza. Jetxi Zabalera ederra. Bikaina Lozak Zabalean egindakoa. Amabost eta 12. Jonin Alberdiren sakea. Boleaz Zarantzak erantzun. Alberdik irutik txakora. Fernandez txakotik txakora, jaso Lozak, Fernandez, atzeratu. Loza, Boleaz ondo. Bitorrietik Fernandezek eman, Boleaz Loza. Atzera. Fernandezek eta tanto. Boleaz ez jaso. Fernandezen meritua. Sakea Jorge Fernandez entzat. 13 eta 15. Lozak sakea jaso. Aspiroz. Bosteretik. Lautik atzera Lozak. Aspiroz. Loza. Aspiroz Zabalera. Loza bildu. Eskuinez Aspiroz. Jonin Alberde girutarritik. Aspiroz. Keinu egin Alberde kondo. Loza. Boleaz Fernandez. Lozak. Batek esaten zean. Galtzaileak 20 baiet. Ez urruti bile gaur. Gozatzen ari girenekin. Eta normalean egiten ez dituzten gauzak eginez. Eta pelota zalea guztua pasatzen ari dela ikusita. Fernandez txokora moztu, Alberdi jaso, Fernandez, Airez, Loza jaso, Zabalera Fernandezek ze egin duen, ze tanto bikaina Jorge. Batanto batera torre egina. 14 eta 15. Sakea Jorge Fernandez entzat. Jorge. Sakea gorutzatua. Lozak, ezkerra jaso. Bosgarren garotik Aspiroz. Eskuiner Loza. Aspiroz. Alberdi keinu. Lozaren pelotak da bikaina errebotero da pelota, erreboteatuz, lehenengoa, ondo Aspiroz. Alberdi gutx, begira, amagosna. Alberdi galdu duen bigarren pelota. Sakea Fernandezek. Zazpinako azkeroztik ez genen, beste berdinketarik eta horrentzen, amagosnakoa. Alberdi jaso. Aspiroz Zabalera. Alberdi Zabalera, Fernandez erne egon da atzean jarri. Zeigaren kuadrotik Lozak.
Lautik Aspiros. Hirutik Alberdi. Bostean Aspiros. Loza. Seigaren kuadratik Aspiros. Lozak. Aspiros bostarrian. Bostetik Loza, Bolea Fernandez, Ezkerrez Alberdi. Biparetako airez Loza, Fernandez barkatu, Loza zabaletik jaso. Fernandezek atzeratu, Arazok Alberdirentzat, erreboteatu zezin. Buelta eman diote markagailuari Urdinak. 3-1 azkerozik atzetik joan dira. 6 tantoen learekin ere bai 13-7. Buelta eman diote, 16-15 irabazten ari gira Fernandez eta Aspiros, Antigoko azken txapeldunak. Agustaren 31 jokatu zer hemen finala. Irabazik izuten orduan Julen Alberdi eta Antxona Pesetxeako izutarraren kontra. Gaur momentuz Antigoko txapeldunak irabazten, egiako txapeldunak. Alberdi txekoan. Fernandezek. Alberdik bitik atzeratu. Aspirozek ezkerra ire zeraman Alberdik aukera. Ezkerrez Fernandez zabalera, Lozaren zotarazoak, eraman. Fernandezek bigarren kuadrotik biparetakoa. Jaso Alberdik. Ederra da konta. Lozak Boleaz, Aspiroz hirugarren kuadrotik. Alberdi gutx. 17 eta 15. Urdinak bitantuz aurretik. Buelta. Buelta mandu epaiak. Errepikapen ikusten dugun. Lozaren Bolea. Aspiroz. Ez dakit buelta amateko azten, baina gauza da Jose Mari Etxebarria epaiak buelta amanduela eta 16 eta 15 segitzen dugu. Aspiroz. Bosgarren kuadrotik, oian, baina barruan. Lozaren pelotaka da erregotera doa. Erregotatuz Aspirozek hau ere bai. Alberdik. Atzera, Aspiroz ezin. Bira manditu. Errebotetik, baina hau errebota baino lehenago sartu du eskua eta ezin jaso. 16. Partiduko laugarren berdineta. Iruna, Zazpina, 15, 16. Ira, saka jaso. Loza. Zabaletik. Ezkarrena joa, atera pizka bat. Ezkarra Aspiroz. Loza girutarritik. Aspirozek ezkarra zeraman. Atzera Lozak. Bolea zeraman Aspirozek. Biterritik atzeratu Alberdik. Aspirozek eraman. Alberdik atzeratu. Aspiroz. Loza. Fernandez pelota bila laugarren kuadrora. Lozak ezkarrez, Zabalera, Fernandez. Alberdi txekoan, Fernandezek ezkarrez. Lozak lauterretik. Aspiroz. Lautik Lozak. Bostetik Aspiroz. Alberdiren pelotaka da atzera. Oso bote tentea eginez. Boleaz txokoan, jaso Fernandezek beste bat Alberdik. Dejada Fernandezek minik egin gabe, Loza bertan zegoen erne, eta orain atzera arazoak Alberdiren zot, Alberdi atzelari. Ondo Julen, gantxo Zabalera Fernandezek jaso Lozak. Fernandezek hau atzera, Alberdik eraman. Fernandezek txokoan moztu, jaso Alberdik. Aspiroz, lau peloteriak 3 kuadrotan zerduta. Boleaz Aspiroz. Loza. Fernandezek ezkerrez atzeratu. Boleaz Alberdi. Aspiroz, hirugarren kuadrotik biparetakoa tanto. 17 eta 16. Atxena, pelotegintzat. Gogoratuko dugu gaur hemen Antigoko auzoan. Valentzian
urriaren 29 azkeroztik kalteturik izan direneko helburuarekin antolatu dela jaialdia, aldi berean atxikimendu eta elkartasuna adierazi ze Valentziarrei. Eta lau partidorekin aurrena Antigoko pelota eskolakoak izan ditugu. Garrazi Alberti eta Iñaki Agirbek 22, Joarra Gerrek eta Ibai Anaiak 10. Gera Labin mailakoan Unai Basurko eta Amaiur Larrañaga izan dira Iebol Landa eta Amaia Salvadorrek kontra, 22 eta bostekaz irabazi dutena. Gero emakumezkoak izan ditugu. Hor Laia Salsamendik eta Irati Zabalak irabazi dute 22 eta 15-koaz Mirien Arraiza hemen etxeko pelotaria eta Naroa Agirreren kontra. Neurketa 8 arte berdindurik joan dut, eta gero Laia Salsamendi izan da neurketa erabaki duena, jokoan 5 eta jokoan 9 barkatu, eta sakez 5, guztira malo kontu eginez. Eta orain kontan emozioa dukago eta bendik ere emozio gehiago izango dugu. Neurketa zitzaigula 33 minutu. Fernández, 17 eta 16. Loza jaso ezkerrez. Fernández Zabalela moztu. Alberti Zabaleta jokatu, Fernández jaso. Loza aurrean dago, biteretik eman, Arazak Azpiro zentzat. Errebotatu jokatu behar, ondo Adrian. Hiru pelota erama ditu behintzat errebotetik. Giparetaka Fernández jaso Albertik, Fernández jaso. Lozak Zabaleta, Adrian doa Zabaleta pelota bila, ondo. Boleaz Loza txekoan. Fernández, 3. kuadrotik. Lautik Loza. 6tik Azpiroz. Berdi, Boleaz Fernández minik egin gabe. Loza girutik atzeratu, atzerak akorrik Azbiroz, bote txarra egin dio. Aiagatu egin da pelota. Giparetako Alberdik, Fernández jaso. Lozak txekora. Azpiroz, Loza Zabalera, ala. Boleaz Azpiroz egaldu du. Fernándezek eskatu dio, baina Azpirozek jokatu hori izan du. Eta beste berdinketa bat. Amazazpina. Azkenengo tantoetan oreka nabarmena. 15, 16 eta orain 17. Sakea Jonen Albertirentzat. Horra Jonen, lautarrian muta egin. Boleaz Fernández sakea erantzun, Loza, irotenetik. Azpirot. Berdi. Fernández irotenetik. Loza, nautik atzeratu. Azpirot zerrebatu dutik gutx. Gorriak aurretik berriro. 18 eta 17. 35 minutu partiduak. Sake Alberdirentzat. Horda Julen seke atera, Boleaz erantzun Taramuzek. Lozaren pelotaka da atzera Boleaz, Adrian. Alberdiren pelotaka da. Adrianek eraman. Carmelo Loza txekoan. Ez di jaso. Jule Fernándezek. Eta emeretzita nazazpi. Carmelo Loza kobratuko dugu. Azperekin duela aurre kontratua. Alberdi sakea galdu duenean, falta 18 eta 19. Dena gazelaxe egun ematez profesional izango delakoan, asmo hori bintzat. Gogoratuko dugu Iruñan aurten jokatu den 22 urte zazpitikoen munduko txapelketan, munduko txapelketan izan zela, Carmelo Loza. Adrian Azpiroz.
Loza. Azpiroz eta Azkarrez. Loza lautaretik jaso. Azpiroz. Lautik Lozako. Adrianek eskua sartzeko justuko tokia zuen baino ondo eraman du. Azpiroz. Alberdi keinu egin, Lozari utzi, honek txokora. Jorge Kezi jaso, 20 eta 18. Oso ondo azkenengo tantoetan. Loza. 20 eta 18. Azeratik espero genuen neurketa horrekatua eta momentuz ala ari da suertatzen. Ez zai askori falta, gehien ez bostanto. Gutxinik gehi. Zara, ez Zabalera, ala, irrizek egin du Joren Alberdik. Ez digo, galdutzat emango oso behartuta Arrigelako pelota hortara. Eta 19 eta 20. Sakea Jorge Fernández entzat. Lautarrian botea egin. Lozak, Seiti jaso. Fernández ekutzi, Adrián Azpiroz aurrela da pelota bila, iruterrietik eman. Lozak. Fernández egetxi. Alberdi. Fernández Zabalera. Alberdi jaso. Fernándezek botera hirugarren kuadrotik. Indartxo atzeratu, Loza, Carmelo Kondo boleaz. Adrián aurrean da, irutik pelotaka da atzera Zabalera, erreboten undokan zaindu, eskuinez eraman. Fernández, hirugarren kuadrotik txapagainan mozu. Jaso Alberdik. Azpiroz. Bikaina pelotaka da boleaz, Lozak eraman. Urdinak areira tanto dominatzen baina ezin bukatu. Azpiroz. Bosgarren kuadrotik Loza. Fernándezek Azkarrez. Lozaren pelotaka da, goitik ondo libratu du. Azpiroz bostaretik. Azkarrez Loza. Fernándezek. Alberdi jaso. Azpiroz laguaren kuadrotik. Lozak Azkarrez aire Zabalera, kanpora. 20. Begira esan dizut hemen jaialdi azterako lagun batek esan digala galtzaileak 20 bai ez eta zein irabaziko ez dakigu baino galtzaileak 20 tanto egin dituela. 20. Sakea Jorge Fernández entzat. Beste bi tanto gutxinik eta gehienez 3. Ara, sake resto Ezkerrez txokoan tanto egin da ikusi du Jorge Fernándezek baino galdu. Eta 21. Garri entzat. 21 eta 20. Joren Alberdiren zatazio zakea. Partiduka zakigu, baina berea bai. Bolea Fernándezek erantzun. Eskuinez Loza. Bolea Azpiroz. Alberdiren pelotaka da atzera. Azpiroze bostetik. Loza jetxi. Fernández pelota bila iruterrira. Loza. Bostetik. Ezkerrez Azpiroz. Bostetik Loza. Eskuinez eraman Azpirozek. Alberdi txekoan moztu jaso Fernándezek. Bostetik Loza. Azpiroz ezeitik eskuinez. Lozak Ezkerrez txekoan. Fernándezek indartsu atzeratu. Loza seigarren kuadrotik. Fernández. Zabalera moztu. Alberdi jaso. Fernándezek berdinketa nahi du. Tanto. Berdinketa lortu du. 20 banda. Orain bai, Fernández entzat partideko azkenengo sake.
51 minutu partidua. Jendearen txalo hartan orduko Jorge Fernández, antiko Gazte torneoko bikote irabazlearen sakea. Aspirozek azeratu, Gauzak ere atzera. Aspiroz, Zeitik, Alberdi, biparetakoa, Zabalera, eta Alberdi gentzat eta Carmelo Lozaren zagaraipena. 22 eta 21, Azer biparetakoarekin erabaki duen. Julen Alberdik. Bueno, horren arte. Berrogeita 2 minutuko partidua. Hasta aquí el festival de hoy. Eskerrik asko danori, kolaboratzaile, pilotari. Majo portatu dira pelota zaleak. Corren antiguoko auzoari. Muchas gracias por este festival. Zer esanik ez pelotariak. Eta baita ere ununtzara. Naiz ez etorri, dirua bidali duten guztiei eskerrik asko. Dena eta gehiago beharko dute Valentziarrak. Eta bagoaz bekaldera. Protagonisten bila, berzeko tazen digute. Julen. Eskerrik asko, bai. Tarteka eskertzen da, ezta? Torneo batek, lehiaketa batek ez duen tensiotik atera eta lagun arteko bat eskertzen da. Bai, egia esan bai. Torneoko partiduk jogatzen txiko askotan, baina olako festivalak eta gaina gaur espeziala zen, Valentziko ontzako, eta asko eskertzea duz, beste ritmo bat jogatzen dugu, asaixeo, eta espektakularrago saiatzen gaitzen, eta gaur oso ondo batea da, eta pozik etxea. Tarteka komentatzen nuen, txapeketako partidu baten, torneoko partidu baten loko gauzak ez dira egitea, baina hemen eozer gauza egitea ez dut esaten libre denik, baina batek beste ausardi batek jokatzen du, kaldutari ez dela zara pasatzen. Azkenen helburua da hemen partidu gona arteatzea aldala, ordu atreitzea gauza espeziala hau egiten, partidu txapelketako final baten ingo ez genituenak, baina guk asko eskertzen dugu, olako festivala jogatzea egia zen. Udaren partidu asko, torneo asko, neguan nola dago? Udara tope egin da, udaratik segidan gaur arte, kasi astebururo minimo bat bi partidu jogatzen haitu naiz. Eta gaur abendu lehenengoa eta printzipioz abendu deskansoakat. Partidu bat ateako igual, baina lasaixo. Dabi, lanera? Bai, gaur goizaz nuen da, betu zen jogatzeko hemen da oso eskertu eta turno aldatu benun atxaldea eta baina iruetan lanean dugu. Eskerrik asko eta gehiagik etzea nekatzen seinalonen izango da egon zer eta. Eskerrik asko zera itxamaz. Da beste lagunak ze komentatzen digun Carmelo Loza Bañosko pelotaria. Carmelo, buenas tardes. Comentaba con Julen que qué distinto es, ¿verdad? La tensión que tiene un partido de campeonato, un torneo, un mundial en tu caso también, el Mundial Sub-22, del que hablaremos. Qué distinto es jugar un partido como el de hoy. Sí, al final, cuando estás en un torneo de competición, es mucho diferente. El ritmo que jugamos y la intensidad que jugamos es diferente. Hoy también teníamos que hacer un partido bonito para disfrutar los cuatro y al final hemos conseguido que saldría bonito el partido. Se atreve a hacer cosas que en un partido le voy a llamar serio no se atreve a hacer. Sí, eso es. Aquí al final te atreves a hacer más cosas porque al final en un partido más serio es diferente porque ahí no te las juegas tanto, no haces tantas cosas como en estos frontones, pero también en estos frontones lo bueno que tiene es que disfrutas. También disfrutas haciendo estas jugadas y eso. Un zaguero en tu caso anda más en el ancho, incluso va al choco,
haces unas jugadas de delantero como las que has hecho. Sí, sí, por eso, al final lo que te decía, que como estás disfrutando al final te llama, te sale a hacer esas jugadas. Un partido especial, había una doble motivación, uno el deportivo, lógicamente, y el otro el de fraternidad, ayuda a Valencia. ¿Cómo? No, que había un doble motivo, no uno el deportivo, que es siempre jugar y si se puede ganar, pero luego la ayuda a Valencia. Ah, sí, sí, al final eso es lo más importante, eso es por la causa por la que hemos venido y al final para apoyar a los de Valencia y nada, decirles mucho ánimo y este partido al final ha sido hacia ellos, para un beneficio para ellos. El Mundial Sub-22 que se jugó en la Abril, fuiste campeón del mundo, ¿qué te han supuesto estos 2 meses el título, el entorchado del Mundial? Bueno, al final en verano estuvimos preparándolo para conseguirlo y ahora ya después de haber ganado el Campeonato del Mundo es como que te tomas las cosas mucho más en serio, luego también, no sé, te notas más motivado y con ganas de jugar y intentar ganar todo. Tenías antes un precontrato con Aspe, no sé si lo sigues teniendo, ¿sigues? Sí, en mayo me hicieron otro precontrato, me hicieron otro de año y tengo hasta el año que viene, hasta mayo, sí, pero y sigo con ellos entrenando. ¿Estás entrenando con ellos? Sí, sí, con Jockey en Echani. Estoy una vez a la semana. Sí, pues suelo ir una vez a la semana o tanto a Idiazábal como a Pamplona y solemos hacer parejas o técnico con Joaquín y sí, una vez a la semana solemos ir. Con la ilusión de debutar. Sí, sí, eso al final es lo que sueñas desde pequeño. Al final estamos ahí trabajando para ver si algún día de esto nos dan la oportunidad de llegar ahí arriba. Ahora llegue pronto ese día, Carmelo. Enhorabuena. Muchas gracias. Gure aldetik besterik ez, onaino gaurkoa, egun berezi izan da, egun espeziala. Helburua Valentziarrei laguntzea zen, eta denok jarri dugu zerbait, zuek ere bai, guzti eskerrik asko. Arratsaldeon.